了。
Ederki, eguerdion guztioi, atzerapen txiki honengatik barkamena, baina hemen gaude landare errubi zelaian, landare toki errubi zelaian, ohorezko B mailako lehen multzoko partida hasi da jadanik, hain zuzen ere Hernani etxeko taldea eta Avilés Asturiako Belenus taldearen arteko norgehiagoka. Eta ikusi duzuen bezala, zeigor kolpea agindu du epaileak Hernaniren alde eta antxe da Beñatariz eta jaurtikita egiteko asmoz, hagen artetik pasarazteko baloia. Bere konzentrazioa eta ez da hagen artetik sartu, beraz, markagailuak utxean jarraituko du bigarren minutua bete denean. Laizter emango izkizuegu hainbat eta hainbat xehetasun abardura partidari dagokionez, baina beste gauza batzuk ere komentatuko ditugu eta orain Belenos taldeak goitikako baloia jaurti ondoren Hernani ari da erasoan, eskuko jokoan, ezkerraldea Urumea ibaietik, Urumea ibaiaren aldetik, alboko lerrotik metro batzutela, baina baloia lapurtu egin diete Asturiarrek, eta orain kontra erasoan Armailaren aldetik, eskura jokatu nahian, eta baita jokatu ere eskerrak, azken plakaketa, azken plakatzea jokin oleak egin duen ondorioz, alboko sake izango da Armailaren aldetik, eta Hernaniren alde bost jokalari hilaran jarrita, talde bakoitzetik eta bikain, bi eskura, Zapiainek sake egin ondoren, eta orain ezkerraldea Urumearen aldetik eta ezkerraldetik korrikaldi aparta, eta jarraituko du jokoarekin, badirudi Hernani eta Belenus berak ere, hasieratik agindu nahi dutela jokoan, eta jokaldi biziak eginez gainera, orain uztartze irekia Hernaniren alde, ostikadatxoa erasoan, eta Belenosen ensego lerrutik aski hurbil 5 metrora hor non bait, beraz, Hernanik lehen aukera izan dezake partidako hastapeneko ensegu egiteko. Ikusiko duzuen bezala, Hernanin gaur eta Euskal Herriko leku txoko askotan, eguraldi eguzkitsua hemen landaren bete-betean, garbi-garbi, zerua, eta ospero aparta kiloean aritzeko. Orain Belenosek jaurti du eskasa eta Hernanik lapurtu, Beñatiradik baloia jaso eta ensegu lerrutik 7 metrora Hernani erasoan, uztartze laixoa osatu, orain uztartze irekia, aukera aparta eskura jokatu eta tarteak aurkituz, lehen ensegu egiteko, Hernaniarrek hortzen baita bai ensegua, partidako lehen ensegua. Partidako lehen ensegua, oker ezpagaudek guri eguzkia bete-betean jotzen gaitugu, eta ez dugu oso garri, baina uste dute Zapiain izan dela ensego egin duena. Bueno, geroxiago zehaztuko dugu, baina momentuz behintzat partidako 5. minutuan Hernanik lehen ensego egin du, 5 eta huts, eta aipatu dugu partida bizi hasi dela, bi taldeek erasoan aurkitu nahi dituzte tarteak, metrok egin nahi dituzte, eta momentuz hobeto joako jo hastapen honetan Hernaniri. Orain, Beñatariz eta agetaratzea, transformazioa ez da ere. Bueno, Beñat zorroza izaten da jaurtiketetan,
Baina hasiera honetan pixka bat nolabait bideratzean ez du asmatu. Espero ezagun hasierako bi ez gauzautza hauek eragin txikia izatea Hernaniarrarengan. Eta orain bikain Hernaniko atzealdea baloia jaso eta defentsako ostika da gorantz metro batzuk irabazita. Eta gainera ikusi duzen bezala zigor kolpea baloiaren askatzea ez usteagatik, blokeatzeagatik alegia. Hori da epaileak adierazi duena eta orain Belenosen zelaian hariko da edo izango da jokoa. Hernanik aterako du eskasa. Lau jokalariekin osatutako hilaratzea. Hernaniarrek garbi irabazi nahi dute eskasa eta horregatik lau jokalari jartzea erabaki dute Hernaniarrek. Ondorioz Belenosek ere bai eta lapurtu egin dute eskasa honetan baloia Asturiarrek eta orain eskura jokatu nahian aurrelarien bitartez zelai erdian eta metro asko irabazita gainera indarzu Belenoseko aurrelariek jokoan dihardute erasoan eta jokaldi horretan jarraipenean metro desente irabazita Asturiarrak aurrelarien bitartez Asturiarrek metroak irabazi nahi dituzte. Azkar jokatuta gainera, bizi-bizi. Osa, baina baloiari eutsi diote. Hernaniren zelaian, joko esparruan. 25 metrora, baina zorionez Hernanira dihardute Hernaniarre defensan, eta baita orain erasoari ekin ere, ezkerraldetik, baloia jaso bai Asturiarrek, baina defensa zorrotza eta horri esker Hernaniarren aldeko uztartze giro aparta dago, hori ez dugu aipatu, baina landare esan genezake landare dituen eserleku eta armail txikiak eta hagen atzealdeko jendeak ia zelaia bete duela esango dugu. Armaila beteta, errekaldeko armaila ere beteta, aldalekuetatik aldeko hagen atzealde ere jende hilara, beraz, giro aparta, hemen landare toki Rubi zelaian, jokoan Hernani orain erasoan, eta baita bikain jokatu ere bigarren esegu etor daiteke. Bai horixe, zelai erdian zelai erditik hasitako jokaldian korrikaldi aparta eginda, defentsak gaindituta, eta azkenean Hernaniko gibeleko jokalariaren ensegua. Ondorioz, 10 eta huts markagailuan, esan bezala, 10. minutua bete denean. Gero aipatuko ditugu sailkapenak eta gainerakoak, baina esan dezakegu momentuz, sailkapen orokorrean, gaurko Hernaniren kontrarioa dela sailkapeneko liderra, Belenos Asturiarra. Eta orain bai, Arizetak ederki pasarazi du baloia hagen artetik. Lehen aipatu izugu landare toki Rubi zelaian giro aparta dela, ospero temperatura aparta jokatzeko, giro ere primerakoa, etxeaferuak eta guzti hasieran,
Horrek adierazten digu gaurko partidaren garrantzia. Lehen postuaz jabetzeko ere, borroka handia dago, eta gaurko norgehiagoka, 10. jardunaldiko norgehiagoka hau, ezinbesteko da bi taldeentzat. Jokoan berriro, Belenosen alde baloia, Uztartze irekia osatu ondoren, eskuinera jokatuz, bizi-bizi, Urumea errekaren aldetik. Zelaia erdia gainditu dute, Asturiarrek, baina baloia Hernanik lapurtu diete, eta orain kontraerasoa edo defentsa esango gunuke lehenengo gauza, Jonander Zapiain, Beñat Arizeta, eta orain Uztartze irekia, Hernaniren alde, Ostikadatxoa, erasoko ostikadatxoa, hemen eskuinean Armaia aldetik Iker Carbajo, baloia ongi jaso du Ikerrek, indartsua da, jokalari basua, baina gorputzez handia, Jonander Zapiainek jaso du baloia eta Uztartze irekian, hirugarren jokaldian, erasoa antolatu nahi zuen ostikoz, baina defensan ongi jaso dute baloia Asturiarrek, baina Hernaniren zorionerako 22 metroko lerrotik kanpoa zegoen eta zangoz jo ondoren ez dute metrorik irabazi Beleneseko. Ondorioz, eskasa, Jonander Zapiainen jarri, bikain bi eskura erdialdean, eta iruditan dakusazuen bezala, Hernani ia da ari da Belenosen zelaian. Uztartze irekia, Hernaniren alde, eta zigor kolpea. Zigor kolpea. Hernaniren alde. Hain justu ere, erason aritzeko aukera aparta, baina ez da atera baloia albora, eta orain defensan jardun ondoren Belenosek, orain kontraerasoan Hernani. Alboko sakera han baditugu Hernaniko babesle dezente, eta iragarkiak ere ikuste duzuen bezala jarrita daude. Irabazi arte jotak Hernanien aldeko pankartere berria dugu, eta kronika egunkaria, Hernaniko egunkariaren azpialdean izan da eskasa. Orain Belenos eskura jokatu nahian, Armailen aldetik, talde jokalari indartsuak ditu, eta blokeo edo plakaje ez legala, arauz kontrakoa, adierazi du epailea. Ondorioz, Belenosek segurazki itxura guztien aldetik albora bidaliko dute baloia, baita atera ere Hernaniren zelaiaren ensegu lerrutik 25 metrora hor nunbait. Eskasa, ea zenba jokalari jartzea erabakitzen duen Belenosek. Jokalari guztiak. Eta baita baloia argi irabazi ere, bi eskura, Asturiarrek orain Uztartze laxoa osatu, da ikusten duzuen bezala, baloia bikain hartuta bi eskuetan, metroak irabazi nahian, jada 22 metroko lerroan sartuta daude, aurrelarien ahalegina, eta orain ezkerraldera eskura jokatu nea, baina betire aurrelariekin bikain aritu da plakaje horretan Zapiain, eta gainera faltarik egin gabe. Uztartze bildua Hernaniren alde. Aipatuko izkizugu gainerako norgehiagok ere jardunaldi honetan, amultzo honetan, Gaztedik eta Getxok, 12 ekin diote partidari,
Orain da minutu batzuk aurretik zen Gaztedi 10-huts, Gernika lehen aipatu dut. Gernikak ere etxean jokatzen du, jokoan dago, Bilbo eta Uribe aldeak, amaituta, 55-3 irabazi du Bilbok, Unikak eta Oviedo atzo jokatu zuten, Unikak 20, Oviedok 31. Eta Gijonek huts Gipuzkoa sortzen taldeak, 74 hori ere bukatua jokatua da. Jarraituko dugu Hernani Belenauzen arteko norgehiagoarekin eta zigor kolpea Asturiarren alde. Jokalari indartsua ditu aurrean eta hoiei esker zigor kolpea eragin dute eta Belenoseko joko zabaltzaileak albora bidaltzea erabaki du baloia. Hortaz, eskasa ensegu lerrotik 5 metrora Belenosen alde. Eguzkia kontra du Erranik eta ikusi duzuen bezala eskasa bi eskura garbi eta Uztarzelaxoa osatuta ensegu lerroko bidea egiten Belenos taldea. Eta hie jarraitu nahi dute alba da ensegu egiteko aurrelarien bitartez. Alde batetik eta bestetik ere laguntza izan dute aurrelariek eta ensegu lerroaren gainean ea zer gertatzen den. Epaileak ikusi duzuen bezala argi adierazi du zigor kolpea etxekoen alde arriskutsua zen jokaldia, ensegua jasotzeko arriskua zuen Errani, baina azkenean Beñat Arizetak baloi hartu eta albora jaurtitzeko eta defensa pixkat arintzeko aukera izango du. Luze, ez da zuzenean aterako. Belenoseko Gibeleko jokalariak nola edo ala jaso du eta orain kontraerasoa edo erasoa ekin diote Asturiarrek. Ikusi duzen bezala, urdin eta txuriz jantzita diardute Asturiarrek. Orain eskura jokatu, Luze, bizi-bizi, ezkerre galera eta hor nonbait orpokatzailea baloia jaso du, baina zigor kolpea gainera baloia askatzen ez ustegatik Erraniren kontra. Erraniko defensak uste dute Iker Carbajo zegoela hortartean. Baloia ez irtetzea gatik zigor kolpea, alegia baloia ez legez blokatzea gatik zigor kolpe eta orain eskasa ongi ari direlako Asturiarrak arlo horretan eta eskasa ensegu lerrotik 5 metrora jokalari guztiak lideratuta. Luze bai, baina zorionez Hernanik jaso du baloia eta orain kontraerasoan Gibeletik aurrelarien bitartez defensa blokeoa eta orain Luze Anartzelosegi baloia jaso eta berriro kasi gaurreko leku berean Uztartze irekia Erraniren alde eta unea da Zangoz defensan aritzeko eta gainera oso ona baloia goitikakoa baloia bikain jaso du Kinoleak eta berriro ezkerraldetik erasoan Errani ezkerregaletik korrikaldi handia eta baloia eskuetan ez izan arren plakajea jaso du, baina epaileak ez du zigor kolpetzat hartu jokaldi hori. Orain Belenos defensan beraien ensegu lerrotik 15 metrora. Baloia berdeunetik jaso eta aurrelarien bitartez baloiari eutsi, garbi
Gibelera garbi bidali baloia eta han defentsako ostikada luze, kasi zelaiardi daño, han zegoen Beñat Arizeta baloia jasotzeko eta baita orain kontraerasoan ere, jokatu nahien primeran baloia irasoa, eta hirugarren ensegua. Hirugarren ensegua Hernanik. Kontraeraso aparta, Hernanik burutu duena. Partida hasi eta 22. minutuan Hernanik hirugarren ensegu egin du. Beraz, momentuz markailu hori dagokionez, jokoari dagokionez, Hernani eunetik esango genuke, eta orain Beñat Arizetak aukera aparta dauka, agean jodu. Hagan jodu, hortaz. Partida hasi zenetik 23. minutuan, Hernanik 17, Belenos liderrak huts. Hamargarren jardunaldiko norgehiagoka, aipatu dugun bezala. Zuzenean kanpora, beraz, zelaian erdian izango da, baloia jokoa jartzeko aukera. Aipatzearren azken pare bat edo hiru emaitza, gogoratu behar dizuegu. Behatzigarren jardunaldian, Hernanik Bilbon jokatu zuen. Universitarioen kontra eta 23 eta 29 irabazi zuen Hernanik urtarrilaren 12an. Eta orain jokaldia Hernanik erdiaren bitartez eta kasiken segoloraren ailegatu dira, ezkerraldera berriro jokoan, Zapiainek ezkerraldera, Beñat Arizetak eta ensegua, azkarra zer gainera. Hogeita 5. minutuan, Hernaniera bat nagusitzen ari da, Belenosen akas bat edo beste, eta jokoari esker, Hernani momentuz markagailuan jaun eta jabe, 22 eta huts. Partideko laugarren ensegua beraz, gehigarrizko puntua lortzeko ere, bidea irekita, Hernaniarrek, Belenos, pixka bate ezustean harrapatu du hasierako zati honek, Hernaniren zati apartak, eta ikusten duzuen bezala, lauen segu eginda, Hernani 22 eta huts aurretik. Belenoseko jokalariek agen atzealdean hitz egiten, gauza bideratzeko, gauza zuzentzeko, asmoarekin, 22 eta huts Hernani aurretik. Zazpigarren jardunaldean Hernanik 22 eta 5 nagusitu zitzaien unikari, naparrari, abenduaren 15ean. Lehen esan dugun bezala, Gernikak 17 eta 12 irabazi zion Hernaniri, abenduaren 22an.
Eta azkenik 9. jardunaldian, urtarrilaren 12an, azkeneko norgehiagokan, Hernanik 23 eta 29 irabazi zion Bilboko Unibertsitate taldeari. Eta gaur, Hernani Belena hemen Landaretoki errugbi zelaian. Errekaldetik jokoan, lehen zatia amaitzeko ordula orden bat eskas geratzen dela. Baloia kontrolatu ezin da Asturiarrak, erasoan bai aurrelariekin, baina biztan da Hernani erne zelairatu dela gaur garaipena ziurtatzeko asmoz. Hor, dakustazue Hernaniko 3. eroroko giltza Lukas hitz egiten kontrarioekin. Ea, uztartze bildua Hernaniren alde. Gaztedi eta Getxoren arteko norgehiagokan, ordu batean hasi da, San Roman zelaian, eta momentuz Getxoari nagusitzen Gaztediren kontra. Hemen Landaretoek erruizelean Hernanik 22, Belenosek huts. Horrean jokaldi antolatu Hernanik, oso onda, keinuak eginez, tartea nahiko ongi asmatu, tarteak egiten, eta gutxienez 20 metroko jokaldi egin dute, Belenosen zelaian hain justu ere 20 metroko lerroaren barruan, baina aurrez epailea zigor kolpea dirazia zeukan Hernaniren alde, eta justo antxe errekaren aldetik jarriko dute jokoan Hernaniarrek baloia. Gernika bere aldetik, momentuz, 12 hasitako norgehiagoka, 36 eta hutsari da nagusitzen Urbita zelaian. Lehen esan dizuegu, Universitario Uribe aldea amaituta zelaia da, 55 eta 3 irabazi du Bilboko Universitariok. Atzo jokatu zen Unika Oviedo, eta Unikak Iruñako taldeak 20 eta 31 galdu zuen. Eta amaitua ere, jokatuta jada, Gijonek huts, eta Gipuzkoako beste taldeak, Gipuzkoa sortzenek 74. Eta momentu, 10. jardunaldiko gora berak. 3 partida amaituta eta beste 3 jokoan. Aukera jokaldi Zapiaine, baloia primera jarri du, eta 5. ensegua ikusi duzuen bezala Hernanik 27 eta huts. 31. minutuan erabat nagusitzen Hernani. 5. hain zuzen ere, lehenbiziko hasi eta
kasik berehala, 5. minutuan, Zapiainek egindako ensegua, eta orain, Beñat Arizetak ensegu transformazioa dagokion aukera baliatuta, 27 eta huts. Hogeita bederatzi eta huts aurretik joan da, zaila izango da erranik gaur norgehiagokau galtzea, baina bigarren zati osoa geratzen da oraindik eta Belenos liderra da. Irudietan ikusi duzen bezala, nahiko aurrera pase edo baloi aurrera eroria zozo xamarra Belenosken jokalariaren aldetik, baina, bueno, olakoak ere gertatzen dira eta zorionez Erranirentzat uzartze bildua Errani duen babesgarri edo babesle baten iragarkiaren azpialdean Femeo Balbez eta baita marketing industrian diharduen coach ere babesle du Erranik eta hortik atera da uzartze bildua jokaldi egin nahi zuten eskura eta orain uzartze irekia Erraniren alde. Erasoko ostika da eta ikusi duzen bezala bigarren aldiz nahiko segidan baloia aurrera erori zaie Asturiarrei eta orain uzartze bildua Erraniren alde aukera polita jokaldi antolatu egiteko eta 6. ensegaren bidea irekitzeko. Ea uzartze bildu horretan, ikusten zuen bezala Urume Arrekarren aldetik, Karabel Abia gasolindegia eta Big Mat Alizeta eraikuntzarako materialaren iragarkien behealdean. Eta Erraniren alde zigor kolpe edo kolpe frankoa. Aurrelarien bitartez, metroak egin nahian, eta berriro ezkerraldera, errekaldera orain Jonander Zapiaini jaso du baloi hori, uzartze ireki antolatu, eta berriro ezkerraldera, Alboko Marraren pare-parean jokaldi antolatzen Hernani. Eskuko jokaldi dotorea, eta pixkanaka ensegolero bizen ezkerraldetik arrisko handiari da sortzen Hernani. Belenosen ensegollerotik 10 metrora hor nonbait, uzartze irekia eta aurrelarien arteko norgehiagoka lehenik. Eta behin eta berriro saiakera Hernaniarren aldetik baloi hori garbi atera eta eskura jokatu ahal izateko hoixe da orain eskuin aldera. Eskuko jokaldian, ensego lerrutik 10 metrora, 6. ensegoaren bila Hernani, keinua egin eta igalera, Ige Karbajo jaso du baloia, baina aitzin pasea, aurrera pasea, Hernanik egin duena, ondorioz, uzartze bildua Belenosen alde.
Ez da aukera txarra Hernanirentzat, lehen zatia amaitzeko, 5 minutu geratzen direnean. Uztartze bildua, Belenosen ensego lerrutik 10 metrora hor nonbait, baina agetatik oso hurbil. Ea ba, zer eskaintzen digun jokaldi honek. Sartu bai, eta zigor kolpea Hernaniren kontra, uztartze horretan. Belenosen defensako ostika da, eta 10 metroko lerroaren parean, ja Belenosen aldeko eskasa izango da, eta jokalari guztiak hilaratuko dira, 7 jokalari. Ea aukera duen Hernanik lapurtzeko baloi hori. Luze bai, eta ondo bideratua Belenosek eskaz hori, bi eskura jasoz, eta orain erasoan eskura errekaldetik zelai erdiraino ailegatu dira asturiarrak, eta baita jokaldiari jarraipena eman ere eskura, baina hasiera batean ez dute ongi kontrolatu baloi hori. Eta egia esan, Hernaniren defensan gainean dago partida osoan. Belenos ari da saiatzen eskura jokatzen, baina momentuz Hernani nagusi defensari dagokien ez da. Gainera, zigor kolpea eraginez, baloia ez askatzeagatik eta beste 10 metro hitz egiteagatik. Hortaz, alde batetik zigor kolpea baloia ez askatzeagatik eta gainera 10 metro atzerago, epaileak adierazita, hain zuzen ere, pensatzen dugu, guk hemendik ez du entzun, baina hitz egiteagatik. Lehen zati amaitzeko 3 minutu geratzen direla, jokoa eten. Ohorezko, Espainiako, ohorezko mailako B mailari dagokion, 10. jardunaldiko Norgegoka 3 jada amaituta, baina hemen Landaretok irrobizaren ezoiko orduan, gehienetan igandea denean 12 hasten delako Norgegoka, baina gaur ordu batean, eta antzekoa gertatu da ere, San Roman zelaian, getxo jokatzen ari den Norgegokan, hori ere ordu batean hasi da. Esan dizugu giro oso eskergarria, bai ikuskizun aldetik, bai jokalarientzat, zelaia beteta dagoelako, ikusleak primeran erantzun diote gaurko jardunari, eta orain ea Hernanik biribiltzen duen garaipenarekin eskasa bi eskura ongi irabazitakoa. Hernani ustazelaxoa osatu eta bultzaka, eta gainera aurrelarien bitartez metro batzuk eginez, baloiari ongi eutsi, baloia ongi gorde, defensari ez utzi, eta orain espalin bada albora ateratzen, metro batzuk irabazi ondoren, eskuko jokaldia, baina ez epaileak uztatze bildu agindu du, kasu hontan Belenosen alde. Arauzko denbora agortzeko minutu bat,
Eta esan dizazuek egu, Hernani bideratu dela momentuz garaipena. Bost ensegu egin dituelako, eta biztan da, Belenosek bat erez, 29 eta huts, Gipuzkoarrak nagusi Abilesko taldearen kontra han iragarkiak aipatu ditugunez, ez da Hernanik babeslea behar ditu, dirua behar du denboraldi aurre egiteko. Hernanin bada saltoki bat telepitza izena duena eta iragarkiaren azpian izan da, azkenean Belenosek irabazi du baloia, eta orain Jokin Olea bostikadatxoa, eta Belenosek jasoaren baloia, defensa ona izan da, baloia berreskuratu Hernanik, ezkerraldetik, urume aldetik, iparra lantegiaren iragarkiaren azpialdean, eta badakizu Hernanin badagoa trastelekoak alokatzeko entrepresa, eta justo iragarki horren azpian gertatu da jokaldia. Orain Belenos erasoari ekin nahian, ezkerraldetik armaianetik eta eskura jokatuz gainera, baina osta atera arren jokaldia egiteko aukera du Belenosek. Hernani ongi ari da, baloiak berreskuratzeko, eta hori gertatu du jokaldi honetan ere, eta orain erasoko edo defensa erasoko ostika da. JK irabazi arte. Eta orain amaitu da lehen zatia. Hernani momentuz nagusiari da, arlo guztietan, lideraren kontra. Momentuz bosten segu egin ditu Hernanik. Bosten segu egin ditu, zenbait minututan Belenos agintzen aritu da, baina oro har, Hernani esan genezake, jaun eta jabe aritu dela, jokoaren esparru gehienetan, guztietan ez esatearen. Defentsan zorrotz eta indazu jardundu Hernanik, eta erasoan Belenosek eman dizkion aukera guztia baliatuz, gehi Hernaniarre sortutako jokaldietan, jokaldi horietan bikain, eta horri esker, momentuz lehen zatian 29 eta huts Hernani aurretik Belenosen aurka. Bai, bosten segun.
Jo, aurten bai, aurten ustagarra izan behar dugu landaren. Normalean elkartzen gara ostiralero landaretokin eta entrenamendu saio bat, hasiko gineake jolas batzuekin beroketa bezala eta gero bigarren parte bat egingo genuke partidua bideratuta dago, bai partidutxo bat eta ariketa teknikoagokin. Niretako funtsezkoena da elkarlana, egin bat, lagunak egitera eta jokoen bitartez barrubi mundua ezagutzea eta ikustea ez dela hain arriskuko jolasa edo hain agresibo jolas bat. Baizik eta jolasen bitartez ikasi daiteken jolas bat bai dela. Nik esango nuke gehien bat, kirol bat fisiko edo aktitude guztietako jokalariak jolastu daitezkeen joko bat dela. Eta orduan oso inklusiboa den jolas bat dalako eta lagun min asko egiten direlako gehien bat.
Landaretok Errubi zelaitik. Espainiako orezko B mailako 10. jardunaldiko norgehiagoka. Bigarren zatian hastear Hernani etxeko taldea eta Abiles Asturiasko Belenosen arteko norgehiagokan. Irudietan argi ikusiko duzue, eguzkia bete-bete jotzen duela, kirola egiteko eguraldi aparta eta alaber jokoan ikuskizuna eskainiz batez ere Hernani Errubi taldea. Bigarren zatea hastear. Jokin Olea baloia eskuetan duela. Eskerrik asko. Ea ba, zer eskaintzen digun bigarren zati honek. Epaila pres, norgehiagokari ekiteko, eta oraintxe hasi da bigarren zatia Jokin Olearen ostikadarekin bikain egaleko Asturiarrak, baloi hori goitik jasoz, eta orain eguzkia kontra dute Belen estaldekoek, ea horrek zerbait jera egiten duen. Aizerik ez da, edo behintzat oso aize eskasa, txikia, eta momentuz hasiera honetan zangoko jokoa nagusi. Erreka aldetik izango daren jokoaren abiaraztea, autosuedia lantegiaren iragarkiaren eta babesle berria erleak. Horrek ere iragarkia jarri du, eta antxe izango da Mafre Aseguren iragarkiaren behaldean eskasa, baina epaileak erabaki du alde pitin batekin jarri duela jokoan Jonander Zapiainek, jakina bere taldearen alde, eta horri eskasetan, alboko saketan ez da legezkoa. Ondorioz, Belenesekoek uztartze bildua eskatu dute, ana aipatu dugun Erleak, Autosuedia eta Mafre iragarkien B aldean. Segurlan ere talde edo lantegi horrek lagundu nahi du Hernani, eta bere iragarkiak bistan jarri ditu Urumea ibaiaren aldera baloiak ez erortzeko dagoen sare garaian. Eta ja baliatuko dugu babesleak aipatzearren Zuleika, hau ere berri xamara da, Hernaniren babesle multzoan, asesoria edo jardun horretan diarduen Zulaika lantegia. Bueno, jokoari dagokienez, uztartze irekia bildua barkatu Belenosek irabazi du, eta orain joko azkarra egin nahian, horretan saiatzen ari dira Asturiarrak, baina defentsialen esan dugun bezala, Hernani gaur bat ere edo oso huts gutxi eginda. Orain egalean, Armaia Atletiko alboko marraren parean, uztartze irekia eta zigor kolpea Beñat Arizetak baloi irabazi duen arren, epaileak adierazia zeukan, edo ikusia zeukan Hernanik zigor kolpea egin duela. Eta orain, Armaian aldetik, zelai erdi aldean, zelai erdiko marratik 5 metrora, jokoa jarriko du Belenos taldeak. Hilaratze osoa, zazpina jokalari talde bakoitzak, eta berriro bikain eskasaren gibelean bi eskura Belenosek baloi irabazi, eta orain abiadura eman nahi dio Hernanik
barkatu Belenose, baina zoritxarrez beraientzat, Asturiarrentzat, baloia galdu egin dute edo, Hernanik berreskuratu du baloia. Horretan, Erne diardu, Hernanik, baloi guztiak aukera guztia bintzat baliatzeko asmotan. Gogoratu behar dizuegu, naiz eta Belenos lider den, azken jardunaldian, 23 eta 22 galdu zuela Gernikaren kontra Urbietan. Eta 8. jardunaldian, Belenosek 26 eta 29 irabazi zion Unikari. Horregatik esan dugu, sailkapeneko lider dela Belenos. Eta berriro Hernanik baloia berreskuratu edo lapurtu eta aurrelarien arteko borrokan, oan haieko miner baloia zabaldu eskuinera, erasoa izan daiteke, erasoen segua izan zitekeen, izan nahi genuen, baina nola edo ala, Belenosek lortu du eraso hori etetea. Alboko sakea izako da, eskasa, orain Hernaniren alde, Belenosen zelaiaren 22 metroko lerroaren parean. Baloia eskuetan duela Joan Arzapiain, eta ja partido oso bezala Hernanik agindu denean, launa jokalari, kasuntan 5. Eta Lukasek primeran jaso du baloia bi eskura, baina berriro alde pitxin batekin atera duela baloia Jonanderrek, Zapiainek, eta hori esker Belenosek aukeratu du uzartze bildua bere alde izatea. Gogoratu behar dizuegu, tarteka alako xietasun batzuk, urriaren 12an hasi zela, 2024ko urriaren 12an hasi zela lehen fasea, eta urtarrilaren 26an, jardunean dugun urtean, urtarrilaren 26an amaituko dela, 11. jardunaldia jokatuta. Eta multzo bakoitzetik 3 multzo dira, aurreneko biek lortuko dute txartela bigarren fase jokatzeko. Eta orain zigor kolpea Hernaniren alde gainera. Bigarren zatian ere, pixkanaka nagusitzen arlo guztietan, Hernani, edo gehienetan, esango genuke. Defensa aparta eginez, eskuko jokoan ere asmatuz, eta orain gainera zigor kolpea eskura jokatzera baki dute Hernaniarrei. Jonan Zapien baloia jaso, uzartze irekia antolatu, eta jokaldiaren bigarren hirugarren fasean, aurrelarien burrukaldian, baloiari eutxi, uzartze laxoan, uzartze irekian, baina oraingoan Hernanien kontrako zigor kolpea, eta ikusi duzu, Beleneskoek, Asturiarrek azkar jokatu nahi dute, baita defentsatik hasita ere, hori eskertzeko da ikuskizunaren aldetik. Armaian aldetik jokoa, eta orain baloia lapurtu, eta ensegua Hernaniko hirugarren lerroko giltzak, Lukasek, Erne aritu da hortan, eta 34 eta utz dagoeneko 6. ensegu eginda. Lukas Erne ibili da hor, baloia irabazi, eta ensegua bigarren zati hasi eta gutxira, hain justu ere 8. minutuan.
Oain Beñat Arizetaren aukera. Eguzkia ez du kontra. Beraz, jakina alde. Eta hori baliatu nahiko du erraniarrak. Hagen artetik sartzeko ba ez. Ez. Gaur etzaizkio gauzak beste askotan bezain fin ateratzen ari Beñati jaurtiketetan. Baina zorionez emaitza aldekoa da, orain aldaketa erranik. Haieko Minerrek utzi du zelaia. Seien zeu egin ditu ja da erranik, beraz. Gainera, Belenosek ez du egin momentuz bat ere. Gehigarrizko puntua erranik eta horrekin 39 puntu izango lituzke sailkapenean. Momentuz, sailkapeneko kontuak behin-behinekoa dira. Anartzelo segi. Ostiga da Luziska eman du, baina Belenos orain defensan. Ongi ari da ateratzen baloia defensatik. Ben, Jokin Oleak, baloia jaso eta berriro Zangoz baloi erabili egin zaio Belenesko jokalari, baina atzealdera beraz ez da aitzin pase izan eta orain bai. Orain baloia albora bidali dute Asturiarrek. Alboko sakea, eskasa, Erraniren alde, Jon Andez Apiaine baloia eskuetan hartu, hilaratzeak lauko jokalari ez osatuta, horrela ari baita erabakitzen Errani bere eskasetan, gehienetan lau jokalari jarrita, aldaketak ere Belenos taldean, ez ditugu oso ondo ezagutzen eta aurrelarien arteko aldaketak bi arroinek hain zuzen ere Belenosek. Eta horren jokaldi antolatua, entrenatua eta bi kain Lukasek bi eskura Beñati iradik baloia bi eskutan ederki blokeatu eta uztartze ireki egin ondoren jokaldi antolatu nahien, baina Jokin Oleari aurrera itzinera edo zaio baloia. Ondorioz, uztartze bildua Belenosen alde. Gogoratuko ditugu Hernani ere aldaketak egiten hasi da eta segurazki bi talde baliatuko dute ahalik eta gehien egiteko aldaketak alegia. Berriro berrikusiz maitza, laugarren jardunaldian Hernanik gutxe eta 55 irabazi zion Uribe aldeari, Gijoni etxean 62 eta 13, Santanderri 7 eta 52 abenduaren 8an, Unikari 22 eta 5, abenduaren 15an, Gernikan galdu egin zuen partidetako bat Hernanik, 17 eta 12, Bilbo, Unister Bilbo Hernani 22 eta 29 Hernaniren alde, eta gaur ea Hernani Belenosen aurka zer egiten duen. 11. jardunaldia eta lehen faseko azkena Gasteizen jokatuko du Hernanik Gaztediren kontra. Zelaiaren herriparean, baloia jokoan, Belenosen
eskuetan baloia. Uztartze irekia eta ezker aldera jokaldi antolatua, eskura Uztartze zabaltzaileak nola edo ala pasea egin eta jarraitzen dute zelai erditik ja Hernaniren joko zelaian sartuta. Esan dugu oso gutxi egiten ari Hernani defensan eta horri esker askotan baloia baita lapurtu eta berreskuratu ere. Orain bezala, baina tarteka joko horretan zigor kolpea egiten dute eta oraixe adierazi du Hernanik baloia ez askatzeagatik. Hain justu Uztartze bildua ez baino alboko sakea eskasera bidaltzea erabaki du Belenosek baloi hori eta handik abierazi jokaldia Hernaniren sego lerrutik 8 metrora edo beti edo errekarrien aldetik Urumea. Koizu eta inguruan sortzen den irreka, ibaia, Urumea eta orain berriro eskasa luzea eta onki antolatua bi eskura gibelean edo atzealdean irabazi eta gainera gero barrualdera pase eginda. Ez dugu aspaldi ikusi jokaldi hori eskasetan eta gainera Erne Belenosek lehen eseo egin dezakelako jokaldi luzea egalea bakarri zegoelako eskuin egala. Baina, bueno, Hernani defensan Erne, eta ez du lortu, hasiera batean bine epein, oan bai, lehenen segua, Belenosek, Uztartze erdiak, egindakoa. 34 eta 5. Belenosen lehenen segua, bigarren zatiko 16. minutuan. Pixkanaka aurre egiten ari zaio Belenos orain arteko kontrako markagailuari. Beraien ahalegin osoa bizi-bizi jokatzea izan da bain arte. Batzutan etzaia ongi atera, baina oraingoan bai. Ez du ensegoen reformazioa lortu eta jarraitzen du markagailuak 34 eta 5 Hernaniren alde. Beste bi aldaketa batez ere aurrealdean. Hernanik eta entzungo duzen bezala Hernaniko zaleak taldea upatzen. Aurrelariak errekaldera korrika, beren leku hartzeko, eta jokoan berriro landare toke errubi zelaiko norgehiagoka 10. jardunaldiko norgehiagoka garrantzitsua. Hernanik lehen bi postua lortu nahi dituelako eta bide horretan gaurko garaipena ezinbestekoa da. Gainera lideraren kontra. Belenos eskura jokatzen gibeletik. Uztartze irekia zigor kolpea gainera behain alde. Da azkar jokatuko dute. Hori nahi dute partida osoan, baina ez. Orain pausatzea erabaki dute eta albora joko zabatzariaren bitartez. Albora jaurtitzea baloi hori han eskasetik berrabiarazteko jokaldia.
Santander eta Getxoren arteko norgeioka ere ordu batean hasi da, eta momentuz 3 eta 33 Getxoztarrak aurretik. Gogoratuko dugu, sailkapenari dagokionez Getxo 4. dela. Beti ere sailkapena gaurko zenbait partidu kontuan hartu gabe. Hala ere, bai Getxok eta bai Hernanik garaipena hurbildute eta sailkapenean finkatzeko aukera osoarekin. Hernani beharportu berriro baloia, ezkerre galetik, azkenean lortu dute Belenosekoek baloiari eustea, blokeatzea, baloia lapurtu da bai Hernanik, Erne, ez, zigor kolpea Hernaniren kontra baloia ezaskatzeagatik, blokeoan. Eta alboko sakea eskasa Hernaniren alde, iaia zelai erdian Armaiaren aldetik. Goazen ba. Gernika eta Gaztediren arteko norgeioka ere jokoan da. Hori bai 12 hasi da, eta aurretik da Gernika 62 eta 33. 62 eta 33, Gernika aurretik, 12 hasi den norgeioka Urbieta zelaian. Markagailu alde zabalez, Gernikakoa noski, Gernika aurretik, 62 eta 33. Esan dugun bezala lehen fase hau, urtarrilaren 26an amaituko da, 11. jardunaldia jokatu da. Lehen faseko azkena hain zuzen ere, gaur 10. ekiten ari zaizkio B multzoko taldeak. Gernika seguruenik bigarren postuari eutsiko dio, eta gainera 5 puntu lortuta uste dugu, gehigarrizko puntuarekin. 42 punturekin jarriko litzateke Gernika bigarren postuan. Lehen zituen 37 gehi 5, 42 punturekin. Eta gauzak ongi bidean, Hernani izango da, 3. postuan, 34 gehi 5, 39 punturekin, hurbil, baina Getxo ere, hortxe, hurbil. Esan dugu, Getxo 3 eta 33 ari dela irabazten, ondorioz, 4 puntu behintzat, pensatzen dugu lortuko ditula, 37rekin, jarriko litzateke gauzak horrela badoaz. Orain Belenos erasoan, bigarren zatian, Asturiarreko betu dute beraien ekimena, erasoan gehiago ari dira, baina eraso horrek aurrean Hernanien defentsa du aurrez aurre, behar bada, bai Hernanik, bai Belenosek, batez ere Hernanik egindako aldaketekin, pixka bate jokoari berriro erregulartasunari batzuetan kosta egiten da, aldaketak egin ondoren. Naiz eta jokalaria fresko sartu, eta hor postuan kokatu ondo, baina lehenbiziko minutuetan aldaketak egin ondoren, pitxin bat, ohikoa den bezala, kosta egiten da berriro arreta jokoa, edo joko arreta lortzea. Orain, uztartze bildua
Hernaniren alde, baina betire Hernaniren sego lerrutik 5 metrora, 8 metrora, hor nonbait. Ea ba, garbi ateratzea lortzen duten baloia, pasabidetik, arazori gabe eta zangoz, orain gertatzen ari den bezala, luze, baina ez du lortu albora ateratzea, eta gibelean, Belenosek jokaldia antolatzeko aukera, baina baloia ies egin die Asturiarrei aurrealdera, aitzinera ondorioz Uzartze bildua Hernaniren alde. 34 bigarren zatiko 24. minutuan Hernanik 6 sego eginda eta Belenosek 1. Lehen aipatu dizugu, multzo honetako 10. jardunaldiko 3 partida amaitua direla, batzuk atzo jokatu zelako eta besteako izean. Esate baterako, Universitari Bilbaok 55 eta 3 irabazi dio Uribe aldeari, gaur amaituta partida hori. Unika eta Oviedoren arteko atzo jokatu zen, Unikako 20, Oviedoko 31, eta jokatu alaber, Gijon eta Gipuzkoa sortzenen arteko norgeoka Gijonek utz, Gipuzkoa sortzenek 74. Landaretok errubi zelaian, Arauzko denbora betetzeko 15 minutu falta dira, eta orain berriro erasoa berreskuratu nahian, Hernani, ostikadatxoa albora eta erasoa jarraitzeko aukera Hernanik. Eskasa bai eta azkar jokatua baina epaileak eten egin du jokoa eta Arauz ateratzeko eskasa. Hor hain zuzen ere lehen aipatu dizuegu Hernanik babesle behar dituela denboraldi aurre egiteko bere maila guztietan eta pixkanaka babesle multzoa osatzen ari da lehendik Tolosa garajeak Ford autoen ibiligailuen lantegi ofiziala hor ikusten duen bezala garajez Tolosa Perfaide esiak eta egiten dituen lantegia eta kafea gustoko duenak eta batez ere bake kafea hartzeko ohitura duenak jakin dezan Hernanik laguntzaile duela, babeslea. Eta aipatutako 3 iragarkegien azpialdean jarriko da jokoan eskasaren bitartez bigarren zatiko baina eten alditxoa dago. Urume Arreka aldetik izango da jokoaren berrabiaraztea. Ea ba. Belenosek jarri du jokoa eta kasi partida osoan bezala, bi eskura garbi eta eraso antolatzen abiadurarekin, Jokatu egin nahi dute Asturiarrek, naiz eta ongi ezatera askotan, eta orain aurrelarien bitartez, metroak irabazi, tarteak egin, utsuneak nahan edo hemen topatu, eta eskura jokatuz ezkerraldera, handoaz abiadura bizian, naiz eta pasa izan oso ona, aitzin pasea, eta uztartze bildua egia esateko, saiatzen ari dira, Asturiarrak joko biziarekin eskura jokatuz behar bada sailkapenean ja postua ziurtatuta dutelako edo behien ustez, oraindik partidu bat falta zaie, baina lehen postuan daude 42 punturekin, orain Gernikaren 40 punturekin berdinduta geratuko lirateke eta beti ere baldintzapean aipatzen dugu datu hau ikusi behar delako partiden bukaera, Gernikak oraindik jokatzen diardu. Hain justu ere
Gernika eta Gazteiren arteko norgehiagoka 12 hasi delako. Baina ja bukatzer behar du. Eta markagailuan alde handiz ziar duen orain arte 72 eta 13 ja bukatzer egon behar du, ez daukagu zuzeneko konexiori, baina 12 hasi baldin bada eta normal joan baldin bada norgehiagoka, ja da bukatutzat eman liteke norgehiagokaren emaitza hori. Beraz, kontuz Gernika ere sailkapenean hurbildu zailabako Belenosi. Hain justu 5 puntu lortu izango ditu Gernikak, beraz 42 puntu eta Belenosi dituen adina puntu, 42. Hortaz, okerrez bagaude, Belenosek gaurko norgehiagoka galdu ezkero, lehen partida galduko luke. Aldaketa, Jonander Zateinik utzi du zelaia, aurrean lauzpa bost aldaketa egin ditu Erranik, batez ere lehen lerro oso esango genuke, eta orain ikusten duzuen bezala irudietan, Erraniko jokalari bat binartuta dago momentuz, horregatik etenda dago jokoa. Gu baldintzapen ari gara sailkapeneko kontuak aipatzen, eta tarteka aukera ematen digulako partidak. Getxo aurreratu egin da ordu batean hasi den partidan, jada 3 eta 40 ari dire irabazten Getxoztarrak. Ondorioz, 5 puntu lortuko ditula pentsatzen dugu Getxo, gehigarrizko puntua kontuan hartuta, eta 38 punturekin jarriko litzateke Hernaniren gibeletik, Hernaniren atzetik. Hernanik esan dugun bezala gaur, ez bada ezer larriri gertatzen, 5 puntu lortuko ditu, eta 3. postuan jarraituko du, 39 puntu dituela, eta Getxok, 5 puntu lortzen baditu gaur, hala uste dugu, 38rekin jarriko da Hernaniren gibeletik, Hernaniren atzetik. Orain 3 eta 40 ari da irabazten Getxo. Santanderren kontra 3 eta 40. Ea ba, azken minutuetan sartuta gaude Landare toki erroi bezalaian, Belenos erasoan, zelai erdian aba ere. Xistera antzeko pase eginda, zelai erditik pasadira Asturiarrak, eta oso langile ikusten dugu Uztartze erdia. Ikusi duzu zela, jokalari hile luze duna, eta bizi ari dena partida osoan, baina Hernani bikainari da erantzuten. Orain, kontraerasoan edo erasoan Belenos taldea. Plakaje aparta egin du Julen Kanok, eta gainera iaia badoia lapurtuz, baina eusten dio Belenosek baloiari, eta erasoan jarraitzen du Uztartze irekia, eta berriro aurrari bitartez eskura jokatu nahian. Eskuinetik ezkerrera, ezkerraldea, errekaldera, han Uria neumatikoen iragarkiaren gibelean, Kominter eta Garbi papera ere, lantegi horien azpian, ari da gertatzen jokua. Hernani orain defensan, jokalaria min hartuta Belenosko jokalaria hemen Armaiaren aurrean, mina ondixamar hartu du, eta
eskuinaldera, baina jokalari bakutxeago dute hemen eskuinaldea jokatzeko Beleneskoek, eta orain baloia deportuta logika den bezala, epaileak jokoa etetea erabaki du. Mini hartutako jokalaria aurkertu dagoelako, bai. Belenoseko 3. lerroko Giltza, 8ak, uste dut mini hartuti xamar hartu duela eta utzi egin beharko duela zelaia. Hala ere, oraingoan, Hernaniren kontrako zigor kolpea goian, kontraria goian edo goialdean plakatzeagatik, blokatzeagatik, zigor kolpea Belenosen alde. Hernanik 6-7 aldaketa egin ditu, bigarren zati honetan. Eta beste horren beste, iaia Belenosek ere, orduan, etenaldi gixago gertatzen ari da. Bai jokoaren aldetik eta bai aldaketa aldetik, etenaldi gixago. Eta horrek batzuetan, pixka bat, arreta galtzea eragiten du. Ea orain esan dugun bezala Belenosko jokalariak 3. lerroko Giltzak utzi egin beharko du zelaia, utzi egin du, uste dut mini handi xamar hartu duela, ez dakit zangoan edo izterrean, eta horregatik etenaldia izan da aldaketa egiteko. Hernanien alde orain uztartze bildua. Arauzko denbora amaitzeko 10 minutu, gure ustez. Eta orain Hernanik egingo dio erasoari, baina pikimba kostazaie baloia garbi altxatzea berdegunetik. Orain erasoan oso ostikada politia esango genuke, metra osko irabazita, eta orain kontra ostikada, kontra erasoan, Beñetalizetak oso ongi jaso du baloia, eta baita defensan albora bidaltzea ere luze. Ea Barranik pikin bak eixeago baliatzen duen, ze egia esan orain arte, erraxari da markagailuan. Esan dizuegu, 34 eta 5, eta zein zegoen ostean, orain gainera eskasa bi eskura herrialdean ongi jasote, uztartze laxoa antolatu, uztartze erdiaren aginduak bete, baloia gorde, metro batzuk irabazi, ensego lerrorako bidean, baina ez dakit zer gertatu den, baloia atera eginda hor, eta zigor golpea Hernaniren kontra, Belenos bete. Lehen bezala bizkor jokatu nahien eskura, uztartze irekia, Hernanik baloia lapurtu du, eta Erne segua izan daitekelako. Ezkerraldean bigarren zatiko 32. minutuan 39 eta 5 Hernanik 7. segua egin ondoren. Orain bai, esan dezakegula lasai asko partida irabazi eta gainera jokoan erakustaldia eginez gaurko partiduan, beti ere. Beñatarizetak baloia kokatu, ez dauka errex, Armaiaren aldeko alboko marraren parean duelako jaurtiketa, baina, bueno, ba orain bai,
Orain bai. Hernanik gaur ligako lehen faseko 8. orgioa irabaziko du. Eta zalea oso pozik, kantuan. Hernaniren zalea jakina. Partida amaitzeko 5 minutu hor nonbait. Belenos erasoa, baina zela erdian, eta pixka berriro jokoari lotuta. Hernani berriro aldaketak egin ostean, berriro pixka bat ja zentratuta jokoan. Defensan zorrotz, orain bezala. Zelai erdian Belenos erasoan, baina erreka aldetik Uztartze irekia Hernani defensa antolatua dauka. Eta Belenos ezain ongi kokatuta erasoa antolatzeko, eta hori gertatu da pasare ez egokia. Naiz eta baloiaren jabi izan oraindik ere, orain luze. Alboko sake aldera. Ongi. Defentsa ona eginda, Hernanik hala ere Belenosek eutsi dio baloiari eta jokaldiari erasoan, baina ezin ondo kontrolatu baloia. Orain berriro Uztartze erdia bizi-biziari da, eta berak berreskuratu du baloia. Orain defensa erasoan, eta zer? Ba nonbait aitzin pasea Hernanik egin duena. Aurrera pasea. Lukas kapitala itzeiten epailarekin eta onartu du gertatu dena. Ondorioz, Uztartze bildua Belenosen alde. Orain ikusi dugu, Beñate Iradi Arroin jarri dela, hainbat aldaketa egin ondoren. Eta Belenosen aldeko Uztartze bildua. Baloia garbi irabazi dute Asturiarrek Uztartze bildu horretan, eta ezkerraldera erasoan eskura jokatu nahian Belenos, eta baita zelai erdira pasa, gainditu, baina erasoko ostikada jo ostean errez jasoko dute Hernanik defensan, Hernaniarrek, eta hala gertatu da, baita kontra erasoan ikin ere eskuinaldetik, errekadetik luze bai, baina urrun xamar egingo zaio Beñate Arizetari, eta Asturiarren defensa ostikada, baina berriro Hernani kontra erasoan, eta Erne Uztartze erdia baloia jaso, lehen esan dugun txiki bizi horrek, eta ensagua azkenean Hogeita 18 minutuan, bigarren zatian, eta 46 eta 5 Hernanik 8 ensegu eginda. Kontuan hartu behar dugu, kontrarioa Belenos sailkapeneko buru dela. Edo zela. Eta garrantzitsua
lidera mendean hartzea, eta hain garbi gainera. Beste norgehiago gaba jokatu beharko dute, lehen fasea amaitzeko, eta Beñat Arizetak transformatzea lortu du. 48 eta 5. Getxok 3 eta 49 irabazi dio Santanderri. 3 eta 49. Melandare toki errugbi zelaian, Hernani 48, Belenosek 5. Eta amaituta dagoena ere, hain justu ere, Gernikak 72, Gaztedik 33. Minutu pare bat eskaz, partida amaitzeko hemen Landare toki errugbi zelaian, eta denak pozik. Zer esanik ez jokalariak, partida aparta egin dutelako, akats gutxi eginez, zer esanik ez Landare toki errugbi zelaia bete duen zalea oso pozik, eta sailkapenari begira ere, zer esanik ez, gauzak primeran Hernanirentzat. Belenos 42 punturekin geratuko da. Gernikak pesatzen dugu 5 puntuak ere lortu dituela. 4 gehigarrizko puntua. Beraz, 42 puntu. Eta Hernanik lehen zituen 34 gehi 5. 39 puntu sailkapenean. Gogoratu partidu bat geratzen dela bigarren fasea amaitzeko. Hernani erasoan, azkeneko minutuan, eta jokaldi dotore egin ezkero, txalo zaparda handia. Erasoan bai, ostika da, errebotea Beleno zentzat eta azkenean baloia albora. Bi eskura, eskasetan egia esan, Belenos oso ongiari da antolatzen eta jokatzen. Orain gainera metro asko irabazita, eraso antolatzen, Belenos taldea, baina defensa ere ongiari da Hernani. Partida iaia osoan bezalaxe. Eta errekaldetik jokaldian, orain baloia lapurtu Hernaniarrek, alboko lerroaren parean, eta eraso antolatzeko Julen Kano, kontrario azkarragoa da, baina kontuz, Julen bigarren zatian zeleratu delako, eta fresko zegoelako. Osta Belenosek eutsi dio baloiari, eta orain epailea zigor kolpea dirazi du Hernaniren kontra, kontrario ez askatzeagatik, hori ulertu diogu. Eta ja aukera gutxi dauka Belenose, beraz pesatzen dut albora bidaliko dutela baloia, eta hortik abielazi jokaldia, baina arauzke denbora ia agortuta, eskasa alboko sakea, azken jokaldia izatekotan, gure ustez. Eta azken jokaldian Hernaniren ensegua. Baloia lapurtu.
53 eta 5. 9. ensegua egin du Hernanik. Ikusi duzun bezala, baloia lapurtuta. Egia esan, pasea nahiko arriskutsua izan da, baina horretarako kontrario Erne egon behar du. Eta baita egon ere, Beñat Alizetak amaituko du gaurko norgeoka. 55 eta 5. Amaitutzat eman du epaileak partida. Gogoratuko dugu Espainiako orezko mailako B mailako A multzoko 10. jardunaldia jokatu dela eta lehen fasea amaitzeko partida bat soilik geratzen dela. Hain justu genion Hernanik Gasteizen jokatuko duen partidarekin amaituko du lehen fasea. Datorren asteburuan Gaztedi Hernani. Jokalariak egindako lanarekin pozik eta zaleen babesa jasoz era bateko poza landare toki erroi bezelaian etxaferuak, petardoak, jendearen txalo zarta jokalariei eta orain ohiko bi taldeen pasabidean elkar agurtuz kiroltasun osoz. Jokalariek elkar agurtzen duten bitartean esango dizuegu amaitzeko sailkapenari dagokionez Belenos gaur arte lehen postuan zela, baina orain Gernika jarri da, gure ustez 53 punturekin lehen postuan. Belenos bigarren, urte zahar gaua dirudi honek, lagunok. Bendalak, etxaferuak, ez da urte zahar gaua pasaberrie, baina hemen eguerdia da. Aipatuko du berriro, Gernika jarri da lehen postuan sailkapenean 53 punturekin, gaurko garaipenari esker. Belenos bigarren da 52rekin, Hernani hirugarren 39 punturekin, eta Getxo laugarren 38 punturekin, ondoren Bilboko Universitarios eta ja hortik bera Gipuzkoa sortzen eta gainerakoak. Amaitzeko gure emankizuna esan behar dizuegu, Hernanik guztira 9 ensegu egin dizkiola Belenosi, eta Belenosek aldiz bat soilik egin diola Hernaniri. Emaitza, azken emaitza 55 eta 5, lehen zatien 29 eta huts. Eta beraz, lehen bigarren zatiko zenbait minututan nagusi izan bada ere Belenos oro har, ia arlo guztietan, eskasetan izan ezik, alboko saketan izan ezik, Hernani gailendu da argi eta garbi. Beraz, datorren azken lehen faseko azken jardunaldia Gasteizen jokatuta maitutzat emango zaio lehen faseari eta gerokoak.
Momentuz hemen Landaretoki Rubi zelaian amaitu da lehen fasea eta gure partetik hurrengo arte ongi izan.